EAJak azken lau urteotan eta Bilboko udaletxean errodillo politika erabili duela behin eta berriro. Horrekin argi eta garbi esan nahi dut, atera duela nahi duena eta atera ez dela nahi ez duena. Hola, orokorrean, gero, jakina, nabardura asko badira gure Bilbo honetan eta beste aldetik egoera ekonomikoa nahiko larria dela esango nukenik. Datu bat emango dut, besterik ez. Bilbo momentu honetan, martxoaren amaieran eta datu ofizialei begiratu ezkero jakin izan dugu 32.000 langabe direla. Aztakeria da, kontuan hartuta Bilbo 360.000 biztanle dituela, baina kasu honetan Bilboko langabezien kopurua esaterako Gipuzkoaren 80% dela, kontuan hartuta Gipuzkoa askoz biztanle gehiago duela. Beraz, langabezi tasa Bilbon ikaragarria da, horrek dakarren guztiarekin. Azken urteetan Bilbo eta Bilbo inguruan udalak zelogorako jarri esan duen okupazioarekin, batez begaztetzeekin, deno dakigu ezagutzen dugu zoritzarrez Rekalden gertatu zena, Kukutza gaztetxarekin, baita Uribarren hainbat urte utxik egon ostean okupatu zen erekin batekin, Patakon deituriko gaztetxea. Orduan, nahiko aldarkorra egia esan udalaren jarrera okupazioarekin, bai batez begaztetzen kontura. Udalak hartu izan du jarrera aktiboa gaztetzen aurka. Ez ja bakarrik hor guztia edo baizik eta jarrera aktiboa kontra. Adibidez, jabeak asesoratuz komin artean, edo udaltzainak oso berela bidaltzen, edo jarrera aldakorra izaten, eta egia esan gaztetze eta udalaren arteko harremana txarra baldin bazen lehenago ere, orain uste dut ez dela askoz txarragoa dela. Eskara politikoak, bakoitzak federazioan dauka bere iritzi pertsonalak, eta baina gu nahi duguna da hori, bat ez ere hori bitartikariak izatea, bai? Ordezkariak izatea, eta entzuten duguna eta jasotzen duguna plazeratzea, eta bat ez haiek daukate dirua, haiek daukate boterea aurrera namateko ez gugeu. Federazioa eta udaletzen arteko harremana nahiko minimoa da, ze egia zan da, igual lan eta zerbitzuen arian ibiltzen garenok, biltzen gara, baina oso gutxitan. Baina alkatetzarekin eta holan ez dago harremanik. Gustatuko litzaiguna zen haiekin hitz egitea eta plazaratzea zer gertatzen ari den eta zer da gehien kezkatzen gaituena. Baina nik uste dut udalak, batez ere instituzio modun, orokorrean ikusten du gu gure haien kontra joan nahi dugula eta ez haie bat ere gustatzen. Kezka nagusiak zeintzuk dira? Inkestek diotenez, kezka nagusiak ekonomiari lotuta daude. Bai, ekonomiaren goera zenolakoa den, bai, jakina, langabeziari lotuta. Ekonomian arloan, beste leku batzuetan bezala argi dago, azken bola da honetan, soldatak asko murriztu direla, desagortu ez direnean. Eta hor dago, langabezian lehen eminik emandako langabeziari buruzko datua. Eta murrizketa horiekin argi dago kontsumismo arloan ere esan behar, baina kontsumismo arloan gauza batzuk asko jaitsi direla. Ezin da konparatu zazpikaleetan duela 15 urte edo zein egunetan zegoen giroa egun dagoenarekin. Auzo bakoitzak deko berea, parkalekuak, batez ere akzesibilitatea esaten duguna, garraiobideak, ematen du dagoela Bilbo zentroa eta gero gaude auzo periferikoak eta kriston aldea dagoela alde batetik bestera. Osea, berdina abandon bizitza edo Arangoiti batean, edo Zabalan, edo Peñaskalen batean, osea, Masustegin, osea, dekote arazo oso ezberdinak. Baina orokorrean esan behar baldin bada hori kezka nagusia izango zen langabezia. Uste azken 4-8 urteko balantzia egiten badugu, gauzak txarrera joan digela argi eta ari esan behar dugu. Eta horrein bat adibide jarraitezke, ez da, esate baterako
Azkunaren gobernuak ateratako kale erabileraren gaineko ordenantza, sekulako atari, esaterako kukutza gaztetxea nola eraitsi zuten, esaterako merkatari txikien kontrako erasoak igandetan eta jaiegunetan lan egiteko bai ala bai, eta hainbat, eta hainbat. Herri mugimenduak justo samar dabiltzela, bakoitza bere esparrua nolabait esateko sartuta, eta ez da ikusten, jakina, duela 30-40 urte ikusten genuen indarra. Beraz, zaila izango da hor zeozer aldatzea, eta datozen urteetan kontutan hartuta, bai hemen dagoena, bai nazioartetik datorkiguna, TTIP ituna esate baterako, aldaketak ematekotan ikuste txarrerako izango direla. Bueno, duela hainbat urte, hainbat hamarkada ja uste dut, Bilboko udalak bueno, oso argi daukala zer nolako norabide hartu behar duen Bilbok, ezta? Pasatu da Bilbo izatetik industria hiri batetik izatera pues, turismoa eta erogarren sektorea eta zerbitzuak nagusi diren hiri batean izatera, oso demora gitxitan. Orduan, hiri horren barruan edo model horren barruan ez dira kabitzen edonako ahots disidenteak, tartean gaztetxeak adibidez. Arazoa berez ez da okupazioa, hori da ondorio bat. Arazoa da Bilbon ditugula 20.000 etxebizitza gutxi, Euskal Herria osoan ez dakit 200.000 baino gehiago diren. Orduan, horren aurrean eta kontutan hartuta udal batzuek hartzen duten jarrera aldarkorra eta gainera aktiboa okupazioaren aurka edo atera berri dugu, gida hau edo dosier hau ari garen abanatzen herri administrazioetan eta pizkate azkenean azaltzen edo pizkate ikustarazten legalki ere bai gauza batzu behintzat gure alde ere badaudela eta baritu gure eskubideak. Badakigu gutxi gora bera zenulako udal batza izango dugu Bilbon datozen lau urteotan eta naiz eta pentsatzen dut EAJ kasu honetan gehiengo osoa ez atera, hor dago Euskadiko Partido Sozialista esatuaderako eta nahiko erraz pentsatzen dunik dutela gobernu berria osatzeko. Eskatuko nioke lehenik eta bin gardentasuna. Esan nahi dut gauzak argi, kontuak argi. Ez dut ulertzen 2015 urtean zergatik zinegotzia izateagatik aseguru pribatu bat izan behar duzun. Ez dut ulertzen zergatik urte honetan, horreko urteetan gauza bera, zinegotzia izateagatik zezen plazara edo antzerkira edo ez dakit nora joateko sarrera doan izan behar duzun. Dana, jakina, diru publikoaren bitartez, ez fundazio pribatu baten bitartez. Beraz, lehenik eta behin gardentasuna. Bigarrenik nik eskatuko nioke hiritarron parte hartzea, eta hau nik uste funtsezkoa dela. Asko hitz egiten da honetaz, baina gero praktikan Bilbo esaterako ez dugu ezer ikusten. Eta bukatzeko eskatuko nioke prometutako gauza betetzea. Hauteskundeak oso gertu daudenez, batez ere politikoak aprobetzatuko dute gauzak aurrera emateko, ikusten ari da bebai gure kalea nagusian kriston hobekuntzak daudela eta bebai Bilbon zehar gauza txikiak mugitzen jendea esateko zerbait egiten ari da, baina gu pentsatzen duguna da, faltatzen dena da proiektu handia, proiektu orokorra Bilbo osoan egiteko eta batez ere sozial ikuspuntutik. Hori da igual gu gehien kezkatzen gaituena eta batez ere hauteskundeari begira ikusten duguna da edo kezkatzen gaituena da korporazio berria sartuko da, ez dakit zein alderditik, baina sartuko da korporazio bat eta nahi ez duguna da zerotik hastea. Zer batzutan aldatzen dira pertsona eta gure proiektua gelditzen dira bertan bera edo berriro hasi behar gara gauza guztiak azaltzen edo gauza guztiak berriro berrindartzen, eskatzen duguna da ateak irekitzea parte hartzeari. Gure apotza aukitzea bai barrutietan, bai proiektuari begira, gure apotza entzutea, batez ere ez federazioaren apotza, baiz eta auzokideen apotza, gu auzokideak gara eta gu dakigu zer behar dugun Bilbo, behintzat hori pentsatzen dugu. Eta guk ez dekogu, ez dakit nola esan, ez daukagu beste helburu bat,
guk nahi duguna da proiektuak aurrera eramatea, eta nik uste dut edozein partidua eskertu beharko luke gu hor egotea, ba, informazio emoteko eta bebai presionatzeko, zergatik ez, ze batzutan haiek gelditzen dira, ba, bere erroietaz eta ez dute aurrera pausoak emote. Askotan galdetzen digutela, ba, zer eskatu dalari edo eskatu baino dela zigitzea, alde batetik, ez? Ze uste dugu, bueno, personalki uste dut, ez dakit, ez dagoela ez udalean ez Eusko Jaurlaritzan adibidez etxebizitza politikarik, eta baldin badago oso txarra dela, desde luego, orduan, ez dakit, den negligentzia edo den utxikeria edo euren politika hain zuzen dela hori, ez eukitea etxebizitza politikarik, eta arazoa hor mantentzea, interes ekonomiko handiak daude eta bar. Baina herri administrazioei ezigitzaz aparte uste dut gure buruari ere bai eskatu behar diogula, ezta? Eta ba, herri mugimenduan, sindikalgintzan eta zenbait alderdi politikoan ere bai uste dut lana daukatela dela etxebizitza arazoa, dela mahai gainean jartzeko arazo bat, urte askotan egon dela laugarren edo bosgarren maila batean, eta badela garaia pizkate gaiari serioski heltzeko.